Bazenekiten Far Westeko lehen kauboiek euskaldunekin zerikusi handia izan zutela? Kondaira baten arabera, lehenengo praka bakeroak Bergaran egin ziren, Levisek duela 150 urte bere lehen jeansak ekoiztu aurretik. Bergarako Etxaidei konpainia fabrika izan zen lehena, bakeroak indigoz zindatu eta Estatu Batuetara esportatzen. Hasiera batean lanerako jantziak izan ziren, baina laster modaren ezinbesteko elementu bihurtu ziren. Hirurogeita hamarreko hamarkadan gazteek askatasuna aldarrikatzen zuten modaren bitartez. Laurogeiko hamarkadarako jeansak bizimodu bilakatu ziren. Made in Basque Country produkzio hori dagoeneko existitzen ez den arren, eta produkzioa batez ere Asiako hainbat herrialdetan deslokalizatuta dagoen arren, ekoizpen prozesu berriak agertzen hasi dira merkatuan, iruden inprimatutako arropa. Plastikoa gaur egun arazo ekologiko globala da. Birziklatzea funtsezkoa da gizakiaren biziraupenerako. Zentzu honetan, modak eta irude teknologiak ekarpen handia egin dezakete. Donostiako AEG moda eta diseinuko goi eskolara hurbildu gara. Tamaina errealeko jantziak inprimatzea lortu dute, birziklatutako plastikozko botilekin egindako arizpiak erabiliz. Asmoa da ahalik eta ehun gutxien gastatzea, eta baita diseinu ugari sortzea. Hau da, enpresentzat prototipo azkar bat egitea izango litzateke gure lehen ideia, eta batek daki. Etorkizunean behar bada zure arropa propioa etxean inprimatu eta kalera ateratzea. Tamaina naturaleko jantziak egitea lortu dute, eta orain, pauso bat gehiago eman nahi dute, nanoteknologia eta gehigarri berezien material berriak probatuz. Abantaila asko ditu teknologia honek. Besteak beste inguruko enpresek Asiara edo Afrikara joan beharrean produktua hemen garatu dezaketelako. Hau da, kilometro zero. Modaren munduko marka oso handiak etorri dira hona eta asko gustatu zaie proiektua. Orain harremanetan gaude. Negociaciones o en tratos con ellos, ¿no? Irungo enpresa honek AEG ikastetxearekin lankidetza estua du. Irude inprimagailuetan erabiltzen diren arizpiak ekoizten dituzte. Murriztu, berrerabili eta birziklatu lelopean, inprimaketa ekologikorako lehen gaia ekoizten dute. Hau adibidez, jatorri vegetaleko materiala azido polilaktikoa da, eta biodegradablea. Hau PET botila birzikletatutik ateratako eskamak dira. Eta material hauekin sortzen dugu filamentua. Hemen ari gara filamentua egiten, material azido polilaktikoarekin, tol batikan dosifikatzen dugu, estrusoran bidez plastifikatzen da, aria oztu egin behar da, diametroa neurtzen duen aparailura iritsi arte, garrantzitsua da kontrolatzea filamentuaren diametroa eta obalitatea. Gero jarraitzen dugu arrastrearekin edo tiroarekin eta bukatzen da bobinagailuan. Formato ezberdinetako bobinak bobinatzen ditugu eta azken pausua enpaketatzea izango litzateke.
filamento, como habéis visto, tenemos Arizpia ikusi duzuen bezala, zurruna edo malgua izan daiteke. Hainbat kalitate daude, guk batez ere malguaren alde egin dugu produkzioan. Horrek guztiak patroiak sortzera eraman gintuen, hau da, arropa oso bat egitera. Horretarako gauza txikiak egiten hasi ginen, ehundura jakin batekin edo hau bezala erabat leunak. Ondoren zeta imitatzen duen ehunak inprimatzea lortu genuen. Prozesu guzti honen hasierako pausoa diseinua da, ez? Eta diseinua normalen eskuz egiten dira, hasierako prozesuak denak eskuz egiten dira, orduan marrazketa zerbait zaindu beharreko zerbait da, ez? Kontuan izan behar dugu, kasu honetan, irude materialak erabiliko ditugula eta material bertzikatua diala. Orduan diseinatzeko garaian hori oso garrantzitsua da, kontuan edukitzeko forma batzuk ezin direla lortu, beste batzuk bai, zeintzuk bai, orduan, Behin diseinu prozesua itxita dakagula, patroigintza prozesuan hasiko ginateke, orduan, metodo tradizionalen bitartez, patroia eskuz egiten dugu, eta behin hori itxita dakagula, ondo egina dakagula, mahai digitalaren bitartez ordenadorera pasako genuke. Digitalizazio prozesua puntu konkretu batzuk markatzen ditugu, eta horren bitartez ordenadorera pasatzen ditugu puntu erreferentzi guztiak. Kontua ez da inprimagailua piztu eta botoi bati ematea, ez. Aldez aurretik diseinu bat dago, inprimagailu bat eta material bat. Hiruretako batek huts egiten badu, akabo.